Tarte hau Garaje Tolosak babesten du. Ford auto berriak eta edozein markako 0 kilometrokoak eta bigarren eskukoak kalitate eta zerbitzu hoberenean. Ia 2000 pertsonek parte hartu zuten igandean ospatutako 14 orduko mendi martxan. Eguraldia lagun zutela goizeko 5etan abiatu ziren lehen partaideak Berazubitik. Jarraian, minutu bateko tartearekin beste partaide guztiak hasiera eman zioten 70 kilometrotako ibilbide gogorrari. Tolosatik irten eta Gipuzkoa eta Nafarroako mendietatik barrena ibili, 17 herri zeharkatu eta Tolosan amaitu zuten mendimartxa. Eguraldia ere lagun izan zuten ia egun osoan. Lehen mendizaleak arratsaldeko ordu 2 aldera iritsi ziren Berazubira. Bai, gustora, orain bukatuta gustora, joan da nahiko ondo, eta gogortsua joan da, baina, bueno, giroa eta primerazkoa. Ondo, gustora, behin bukatuta gustora. Tartean egal pizkat gogorra izan da, baina bukaeran bete gustora. Orain ondo, bihar ez dakit beste kontu bat izango da, bihar goiztean, baina orain ondo. Ondo joan da, temperatura polita, eguraldi oso ona, baina gero igaratzatik bera sekulako zaparra dauki dugu. Bestela ona, oso ona. Egualdik nahiko portatu da nahiko ondo. Gor xamarra bideare berri hartu dugu eta nahiko gorra izan da, nahiko gorra. Ez bukatzen. Ondo, egualdi lokatza asko, ebi jasa eukik dugu, baina nahiko ondo, sensazio onakin bukatu dugu, hirukotea. Ondo, oso ondo. Egia esan, ondo esatea iritsita geho, bideen kosta egitea, gehien bat karreterako tramo hori. Eta egualdia bildurrakin etorri geha danak, eta lehenengo partea egualdia zoragarria zen, mendian ibiltzeko. Oso ondo, mina askokin, ampoiak atez ezkita mezketatik diden, baina, aiatu geha eta behintzat oso pozik, así que gustoa. Bai, errepikatzeko. Tarte hau Garaje Tolosak babesten du. Ford auto berriak eta edozein markako 0 kilometrokoak eta bigarren eskukoak kalitate eta zerbitzu hoberenean.